guztioi, zuen nortzuk zarete? Ni Xavier Martin eta Meli gara, laugarren mailako ikasleen laguna. Duela urte batzuk denboraren makina asmatu nuen. Hau da, barruan sartu eta lekuido gara ezberdin batera bidaiatu dugu. Eta orain frogatzeko asmotan gabiltzen. Animatuko zarete nirekin batera Ameriketara bidaiatzera? Bale, ez gara gozekul Ameriketan, guazen ba! Ara, zer gaztean lehen numa izan daiteke hau? Agian indiaren bati erdi zaio. Norena izango te da? Hello everybody. We are White Indian from North America. Where do you come from? We are from North America too. We are Chilean Indians and you? We are Comanche Indians. We live in teepees. So do we. We use feathers in our costume. So do we. We are animal free. So do we. We hunt buffaloes. So do we. Bye bye, Comanche, bye. Zuaren inguruan dantzatu eta horreztu oitura zuten. Inork ezagutzen alko indiaren abestiren bat? Seinale, dan borratu
Gezia lumak tomak aukirten du. Oahe, oe, oe, oahe, oe, oe. Bisontea ikusi dutan eta jotanta, espiritu dantzasuan gizi ustanka. Oahe, oe, oe, oahe, oe, oe. Zambia eta katantantan ezagukatua, apatxerin biribilean pipa sakratua. Oahe, oe, oe, oahe, oe, oe. Abestia asko gustatu zait, gainera badakitatan gaitzak zer esan nahi duen. Ez asmatu. Katua, zerria, erbia, zaldia, txakurra. Ez, txakurra zunka da indiarrez, eta tatanka bisontea. Baina, indiarrek ez zuten txakurri. Hurrengo kondairaren antzerkean ikusiko du, ea hori egia den. Negua iritsi zen hautagaietako egiaren aldizkara elkarrekin batera lehenen urtean. Hotzeen uluak urmetik entzuten ziren. Gauero bezala tribua zuenen inguruan bilduta zegoen. Entzuten duzu ulu hori, Bai, otso baten izango dela. Hemen daukazentzen bat, prez gorputza erortzeko. gustura jango dugu, eskerrik asko. Oraindik otso baten uluak entzuten dira. Nonde egongo da? Esaidazu gaiten zergatik egiten duten otsoek? Bere zairetzako begien egiten diet. Txakurrei gehi egiten dietela, zertarako? Hori aspaldiko kondaira zaharra da, kontatuko dizuet, orain dela urte asko. Izakiek zua aurkitua zuten orduan, eta haien inguruan berotzen ziren. Haragia sukaldatzeko erabiltzen zuten zua. Otsoek ondidiez begiratzen zuten, eragite zuten zuri, eta otso pasatzen zuten. Otso batek aginduan nazioan sartu izeneko beraien anaia txikian. Zoaz izakien ganan zinbauta bat lapurtzera. Gizakiak indartsuak dira, zergatik ez zoa zeuri baina indartsuagoa zara eta? Otsoa erabat azertu zen eta zigortu hori zuen txakurra. Zoaz eta ez itzuli zurik gabe. Txakurra kontu handi zurbitu zen gizakien gari. Tanka. Hau eta unen egon zen. Izaki ez zu ondotik noiz alde egingo zain lapurreta egiteko. Egun horian eta egunak etorri, txakurra osatzen hasi zen. Egun batean, gizon batek ikusi egin zuen
txakurra. Borrokarako prestatu zen txakurra, baina gizonan min eman ordez janari eskaini zion. Hartu, gozi izango zara eta. Arrezkero egunero eramaten zion gizonak janaria. Orduan, txakurrak izatekin bizitzera joatea erabaki zuen. Zergatik lapurtu zua gaizki tratatzen dautela nahi otxuentzat, gizakiak zua eduki eta gainera jona ematen didate. Orduz gero zinte burra iritsi eta osak daudenean bere anari txakurrinde egiten diete. Baina gizakiek txakurra zenientzat hartzen duten bitartean, ez da inoiz zauzarena azalduko. Ikusi dugunez, indiarrak ere txakurren lagunak ziren. Eta zu nor zara? Jau, ni Martin Jau. We are desert Indians from North America. We are Hopi Indians. We like to live in peace. We like to build houses, not destroy and destroy. So do we. In our trees, men are farmers and women are artisans. Where bows and arrows to hunt. We are in a nomadic tree. Goodbye, Sunni tree. We are Zuni. We live in the desert of North America. Bye bye, Hopi tribe. Bye bye, Sunni tribe. You Hopi in your house. Orain, John Brown abestia. Ni pentsatzen nuen, indiarrak oso serioak zirela. Fermin, nire lagun bat, mila artiste batzuk kontatu zizkidan.
Nahi dituzu entzun? India tabernan sartzen da. Nik whisky gogorra nahi. Ez bada gogorra, nik esan daindu. Hemen duzu tabernako whisky gogorreneko azaldi bat idaldu. Hurrengo egunean, Atxoko whiskia ez gogorra. Nik indio gogorra, whisky gogorra nahi. zerbitzaria indioari begiratzen dio eta nahasketa bat egiten du. Whisky, arratoi pozoia eta aguardiente mexikar kontzentratua. Hori, hemen daukazu zerbait gogorra. Hurrengo egunean, indioa tabernan sartzen da. Atxo whisky, aurren whisky. Nik indio gogorra, whisky gogorra nahi. Zerbitzaria indioari begiratzen dio eta nahasketa bat egiten du. Bozka, aguardiente, alkohola, pimienta, gabardun purea, albaceteko guindillak, lixiba eta bolbora pizka bat. Hau izan gogorretak. Hurrengo egunean, indioa tabernan sartzen da eta zerbitzaria oso harrituta dago. Zer moduz? Oso ondo. Indio gogorra, edari gogorra. Baina atxo, puzkerra bota eta pum! Zaldia erre! Zer egiten du, indioa bat denean arropaden da batera. Bakerekin borrokatu. Bakero batek indio bat aurkitzen du bidean, etxanda, belarria lurrean jarrita eta jakin minez galdetzen dio. Zertan ari zara hau lurrean etxanda? Karro handia, lau gurpil, lau zalde, gizon zuria, karro gainean besetan, eskopeta, gizonaren ondoan, emakumea, besetan aurtzikia. Arraioa, entzundan duen indioko zutran zirela, baina nola? Jakin dituzu, hainbeste zetazu belarria lurrean etxenda? Nire gainetik pasatu da eta indio bat basora joan zen eta hil egin zen. Indio basora joan ziren eta hil egin ziren. 3 indio basora joan ziren eta hil egin ziren. 100 indio basora joan ziren eta hil egin ziren. 200 indio basora joan ziren eta hil egin ziren. 5000 indio basora joan ziren eta hil egin ziren. Irakaspena. Basora joaten zarenean ez egin indioarena. Bakero bat arrezia kontrolatzen daude eta batek esaten du. Kapitaina! Indioak datozela! Nola datoz gude ere edo bakman? Nik uste dut jabila datozela. Aurpegia margotuta daukat. Buruan bat dituzte eta gainera dantzatzen datozte. Bakero bat eta indiar bat lasterketa bat egiten ari dira. Bat-batean indiarra pusker bat botatzen du. Eta txiu! Abidura azkarrean helmugara iritsi da. Gero bakera beranduago iritsi da eta esaten dio. Juk irabazi dut! Obarrez du bat, zu gaina daukazulako ikundia motor bat.
Badakizue indiarrek zuegatik hartzen duten eskua horrela, barrerla jarrez gero ez delako ezer ikusten. Badakizue nire berrekin Ameriketara joan bezala hartzen lanak egitera? Bai, garai horietan Euskal Herritik jende asko joan zen Ameriketara lanari jartzera. Aiba, nire gurasoak Euskal Herritik jatorri bezala. Gaur egun oraindik euskaldun asko Ameriketan bizi dira. Idaho, Kalifornian, Argentinan, Uruguain. Ameriketara joan nintzen, sentimonik gabe. Handik egon nintzen betira, bozioien jabe. Ameriketara joan nintzen, sentimonik gabe. Handik etorri nintzen betira, bozioien jabe.
zegoen gizakiarekin eta txien erantzun. Amalur, lagundu mesedez. Mesedez esan duzu, Ondo ba, argi bat sortuko dut, iluntasuna baztertzeko, ilargia du izen. Eskerrik asko, Amalur, mesede handia egin diguzu, eskerrik asko. Ilunperetxea ederra zen, ilargiaren argia. Hala ere, zenbait izakien iritziz argi behar zen azpidakar izutzen. Izakiak ilargi hasi ziren maitatzen. Hauekoan berean lantiniko gauzetara bueltatu ziren. Zer dute hauek, argi honek ez digu minik egiten, Amalur, lagundu mesedez, izuaz da amaitu. Zer nahi duzu, Ilargi edera da, baina ez da nahikoa, argi gehiago behar dugu. Ongi ba, argindartsuago sortuko dut, eguzkia. Egunaren erdia, eguzkiarena izango da, beste erdia, ilargiarena. Izakiak asko postu ziren, orain guztiarekin zaitu zeuden. Baina gauekoan, ilargia zegoenean etxeetan sartzen ziren izakiak izutzen eta berriro Amaluri eskatu behar ziren laguntzen. Amalur, oso pozik gaude ilargia eta eguzkiarekin, baina gaueko koratzen sartzen dira gure bizilekoetan gau ilunetan. Lagundu mesedez! Zer manontxeak zareten, beti eskan, hala ere azken mesedea egingo dizuet. Lore eder bat sortuko dizut eguzki itxuraz. Jarri etxeko atarietan gauekoaz eguzki aldera pentsatu eta alde egingo dute. Eta horrela, sortu ziren Amaluri eguzki lorea, gaueko eta espiritu gaitxoen sinisten eta ikatzen babes ziren lorea. Hello, we are Louis, the great in North America. We live in nice houses in this, and we also kiss using the nose. We fish to get food. We are sure to keep our bodies warm. Bye bye. Ahun. Eta zer daki gazteka amai eta ingi buruz? Here the Incas, the tree from South America. We use pictures to learn what legend. We use father, we take the leaders and goals. We also use words, our words. We are Aztecs, as we can.
United pyramids like Mayans. Pyramids only makes beautiful sculptures. What are Incas and Aztecs? Bye bye Incas and Mayans. Eskerrik asko zenagatik, Maria Aztekak eta Inka. Kolon eta Amerikara heldu zenean, beste konkistatzaile batzuei Europatik Amerikara bidea erakutsi zien. Hernán Cortesek Azteken inperioa suntsitu zuen, eta Francisco Pizarroak hilpena. Euskaldunak Amerikar kartanbiak egin, Europarrek Amerikiarrei altranbiak egin zizkiaten. Etxakoan, basiko jai oilatsua zen. Ugari askotan ezagun eta baitatu. Etxakoatek urma autorizazioa esagaitu. Kondairak esaten digunez, etxakoan jainkoekin bizi zen. Zeru dotore batean, baina zikutik ikusten zuen, izatek biziren ondo bizi, eta pena sentitzen zuen. Zerua utziko du, eta gizakiak bizitatzera iraungo nahi dudera. Horrela, gizakien artean bizi izan zen gizaki bat bezala, eta konturatu zen zuten jakiritza edukitza eta gozeak bizitzen. Inurien gana joango naiz, artebale batzera. Artxetek, airapurtxetek, eta gozearekin bukatzea. Horrela hasi zen gizaki hartuaren. Irekin bizi zen bitartean, zehatzen hasi zen Ketxakoan. Hori aprobetxatuz, bere zain, eta biboka bere kontra joateko plan bat asmatu zuen. Zesarra zauden. Zesarra egin naiz lurera iritsi naizenetik. Lasai, egari bat emango duzu, bazkagotzeko. Oso ondo, mila esker. Bloka emanako edariarekin ondoezik sentitu zen, eta esan behar ez duela esaten hasi zen. Zuek puntunak zarete, ni hoberena naiz. Zuek ezer, ez duzu balio ezertarako. Hurrengo egunean, Ketxakoa, etxasen ziguzen puntuak ginelak, ez denez ezertarako balio. Joan gure herritik eta ez etorri gehiago. lotatuta maskarroa aurpegian jarri eta zegoen umalun baten itxura hartu zuen. Lotsa gainditzen dudanean, joan itxuliko naiz, eguzkia jarraitzen den aldetik eta jarraitzaileak sarituko ditut eta etxaiak zigortuko ditut. Eta hori esan, eta zu hartuta seguran zainatu zen, izan dut. Hainbat urte pasatu ziren, baina Ketxakoaren oroitzapenak ziren, Jesusen, eta begirudumenetik esan. Nortzuk dira horiek? Agian Ketxakoan eta bere zerbitzaileak dira. Eguzkia jarraitzen den lurraldetik gatoz. Egia da, segurenik Ketxakoan eta bere zerbitzaileak dira. Bai, gugara Ketxakoaten zerbitzaileak eta zori laguntzera gatoz. Ketxakoan esan zuen bezala jarraitzaileak jarritu eta bere etxaileak zigortu zituen. Hori izango da, izaki horiek adizki izatea. Amerindiarrak zirritze zuten eguzkia jarraitzen ziren aldetik etortzen zirela, eta Ketxakoaren zerbitzaileak zintzak zirela, baina ez. Amerindiarrek zintzera etorritako gizaki batzurak ziren.
bidai interesgarri egin dugun. Zenbat ikasten den bidaiatzen? Bueno, Martin, etxera bultatzeko momentua iritsi da. Eskerrik asko zure denboraren makinan bidaiatzea guztiagatik. Ez horregatik, nire